programa 2005 urtean hasi zen eta 2015 urtetik aldaketa asko egon dira, baina nik 3 aipatuko nituzke. Hasieran 30, 40 proiektu jasotzen genituen eta Elias Kerejeta Zine Eskola sortu ondoren 2017-2018 urteen artean gutxi gora bera barne gogoeta bat egin genuen eta alderdi batzuk aztertu eta aldatu genituen. Lehenengoa egutegia eta formatua izan zen, hasieran 4 asteko egonaldia zen eta udan gertatzen zen eta gaur egun ezagutzen dugun 2 fasetako egonaldian bilakatu genuen. Bigarrena oso garrantzitsua izan zena nazioartera deialdia irekitzea izan zen eta horrek irismen handiagoa programa izatea lortu zuen. Eta hirugarrena sarbideak aldatzea izan zen. Talentu emergenteak bultzatzen dituen sarbideak batez ere azpimarratzeko, ez? Jakin dezazuen Ikusmera Berriak programan parte hartzeko sarbideak 5 direla, Euskal Herriko, Espainiako eta nazioarteko zinemagilei zuzendutak lehenengo 3, laugarrena Donostia Zinemaldiko Nest saiean parte hartzen duten zinemagilei zuzenduta eta 5. Elias Kerejeta Zine Eskolako ikasleentzat zuzenduta. Beraz, aldaketa guzti horiek eragin handia eta emaitza positiboak eman zituzten egonaldian, 30 proiektutik 500era pasa garelako eta urtez urte kopurua handitzen doa. Antolakuntzari dagokionez, 2018 urtean Elias Kerejeta Zine Eskola sortu zenean antolakuntzan batu zen eta horrek begirada pedagogikoa eman zion egonaldiari. Beraz, ez dut uste munduan honako egonaldirik edo honako programarik dagoenik, nazioarteko zinema jaialdi bat, nazioarteko eskola bat eta nazioarteko kultura garaikide zentro batek antolakuntzan daudela, ez? Hamarkada baten ibilbidea egin ondoren uste dugu balorazioa ona dela. Programa erreferente bihurtu da bai nazioarteko zinemagileen artean eta bai munduko profesionalen artean. Badakigu sektorearen behar izanak askotarikoak direla eta gainera aldakorrak, baina programaren hastea uste dugu zortzaiola batetik proiektuaren akonpainamendua indartzeari eta bestetik askotariko hautaketa bati, bai geografiari, bai gaiei eta bai formatuei dagokionez. Beraz, 10 urte pasa eta gero, uste dugu balorazioa positiboa dela eta programa gero eta proiektu gehiago jasotzen dituela eta garrantzitsuena den gauza bat, gero eta pelikula gehiago egiten direla. Eta horren erakusgarri da programatik pasaren pelikulak gero nazioarteko zinema jaialdietan ikusten direla. Eta horri ere esan nahi duguna honekin da Ikusmera Berriak programaren inguruan sortu den sarea oso sendoa dela eta gero eta sendoagoa dela. 2017 urtean erabaki genuen nazioarteko ikuspegia indartzea eta horretarako sarbide espezifiko bat sortu genuen eta sarbide espezifiko horrekin lortu genuena izan zen gero eta proiektu gehiago erakartzea, baina batez ere lortu zena zen parte hartzen duten zinemagileak beste errealitate batzuekin konektatzea eta guri ere beste merkatu batzuekin beste merkatu batzuetara iristea. Beraz, beste herrialdeetako proiektuak hautatzea programa aberastu du, programa sendotu du eta programari dimentsio globala eman dio. Eta horren erakusgarri da, esan dudan oraintxe bertan ez, pelikula asko Donostia Zinemaldian estrenatzen direna, baina baita ere nazioarteko zinema jaialdietan. Hala eta guztiz ere esan behar dugu hemengo eta nazioarteko edo atzerriko
zinemagileen bizikidetza oso garrantzitsua dela eta funtsezkoa dela programaren espirituarentzat eta ikusmira berriak beti konpromisua izango du eta dauka orain hemengo talentuarekin eta nazioarteko irekiera horri esker proiektu asko nazioartean ikusi izan dira. Besteak beste adibidez Arantxa Santesteban zinemagilearen 918 gau Indi Lisboan estrenatu eta aurkeztu egin zen eta gero zinema jaialdietan zirkuito irekaragarria izan zuen eta Mikel Gurrearen Suro pelikula hemen Donostia zinemaldian aurkeztu egin zera sail ofizialean eta gero nazioarteko ibilbidea izan zuena Reykjavik, Tesaloniki etako zinema jaialdietan. Iazko urtea oso nabarmena izan zen, Diego Céspedes zinemagilearen La misteriosa mirada del flamenco Canneseko zinema jaialdian estrenatu zen, Uncertain Regard sailean eta sailearen sari nagusia irabazi zuen. Iaz ere Veneziako zinema jaialdian programatik pasea diren bi zinemagile aurkeztu zituzten haien pelikulak, Jaume Claret Muxarden Estranirriu eta Ana Cristina Barraganen Hiedra, eta biak ere sarituak izan ziren. Iaz ere Veneziako sail paraleloan Jornate degli autori izena duena Gabriela Zorinen filma aurkeztu zen, Anoche conquisté Tebas, eta baita ere Veneziako kritika independentearen saria jaso zuen, eta iaz ere aipatzekoa da hemen Donostia zinemaldian New Directors sailean Irati Gorostiren Anekumen filma aurkeztu zela eta aipamen berezia lortu zuela. Beraz, aipatzekoak dira datu guzti hauek. Zerrenda hemen ere amaigabea da. Sundance, Torino, Locarnoko zinema jaialdietan aurkeztu direlako pelikula asko, baina aipatzekoa den datua esan behar dugu 2023an gertatu zena, Jaionekan Bordaren pelikula Okorno, hemen Donostia zinemaldian Eurrezko Maskorra irabazi zuelako.